Paseo txabada eta paseo hau erabiliko dugu dantzak lotzeko. Dantza baten ondoren eta bezan abetik. Dantzak lotzeko menu hau erabiliko dugu. Garai batean, Angelusen garaian egiten zen dantza hau. Aitaren hori, konturatuko zaretenez, santu erlijiosoa du, aitaren horrek. Angelusa eguardiko amabikan ere zertzen zen, garai batean. Garai batean, sasi emakume bat, horratz zorroz batekin, sasi gizonezkoen hankatartean barna pasatzen zen. Ahalekin zentzan pasatzen, eta usten espazioetan txistadak banatzen zituen horratzarekin. Horratik du izena horratzekoa dantza honek. Txindoan ibiltzea bat izuetetan, hanka bakarrean, xartoka ibiltzea. Parrandaren ondoren, ez egin, bada espada ere. Gizonak lehenik eta sasi emakumezkoek egingo dute jarraian. Eta gero, hirugarren dantza egingo duena izango da buruzagi lanetan ari den Garazi Díaz de Serio.
zintxera, gehiatu berko diegu, Zaldi gaixoa, zenbat zuzitzen ari diren. Eta orain, maiari amaiak emateko, dorretxo bat, egiten dute lanzaren india. Txuak izan dituzuela, txintxe ibili eta asko gozatu. Ahaztu gabe, euskaraz ere ospade ditezke inauteriak. Eta, ohar bat, Sardinaren ehorzketa hemen, plaza honetan egongo da.